Lehena.
7.
direlako berez sortzen, kontzertu bakoitzaren, aurjarduera bakoitzaren, herri bazkari bakoitzaren, kartel bakoitzaren eta muntatutako agertoki bakoitzaren atzean, borondatezko lan ordu amaigabeak daude. Bilerak, deiak, ideiak, eztabaidak, ilusioa eta auzoarekiko maitasun handia. Eta Iturramako jaiak urte hauetan guztietan berezi egin baditu. Zerbaitek hori izan da hain zuzen ere, elkarteen, kolektiboen eta auzoko bizilagunen arteko elkarlana, jairekin, parte hartzaile eta herrikoiak eraikitzeko. Zorte handia izan dugu urte oso politak bizi izan baititugu. Urte hauetan jende askok pausoa ematen zuen, jarduerak proposatzen zituen, montatzen laguntzen zuen, amaieran jasotzen zuen eta jaiak berea izango badira bezala sentitzen zituen. Eta hori izan da beti Iturramaren benetako funtsa. Baina baita ere uste dugu iritsi dela etapa bati amaiera eman eta berri bati hasiera emateko unea. Horregatik, jakinan jarazi nahi dugu hauek izango direla Iturramako egungo jai batzordeak antolatuko dituen azken jaiak. Ez dugu amaiera triste bezala biziko. Ziklo berri bat bidea emateko behar bat bezala baizik. Gelditzeko, hausnartzeko eta denon artean galdetzeko unea heldu da. Nolako jaiak nahi ditugun eta etorkizunean nola eraiki nahi ditugun galdetzea alegia. Jaiak ezin dira beti pertsona berdinen esku egon. Aurrera jarraitzeko esku berriak, ideia berriak, energia berriak eta lekuko hartuko duten auzokide berriak behar dituzte. Espero dugu hau ez izatea Iturramako jaien amaiera, baizik eta etapa berri baten hasiera. Jende gehiago parte hartzera, inplikatzera eta auzoaren bizitzarako hain garrantzitsua den zerbait bere egitera animatuko duen etapa berria. Jai batzordetik bihotzez eskerrak eman nahi dizkizuegu urte hauetan modu batera edo bestera lagundu dituzuen pertsona, elkarte eta kolektibo guztiei. Eskerrik asko beti hor egon zareten hoi. Egun bakar batean lagundu duzuen hoi eta baita kaleak bete eta ahalegin guzti honi, zentzua eman diozun hoi ere. Jaiak ez dituztelako instituzioek egiten, pertsonak egiten dituzte. Eta orain, inoiz baino gehiago, uste dugu jaien etorkizuna auzo beraren esku dagoela. Beraz, goza dezagun, dantza egin dezagun, abestu dezagun, elkar gaitezen, bete dezagun Iturrama bizitzaz beste behin. Eta egin dezagun harrotasunez, jaroi hauek auzoarenak izan direlako eta izango direlako beti. Gora Iturramako jaiak! Está.